ikastetxeetan eta irakaskuntzan egindako ekimenetan. Eta horretarako daude hemen lau adibide, lau lurralde ezberdinetakoak. Moderatzaile Saroi Jauregi izango dugu, guztientzat ezaguna bertzen mundutik, Elhuyarreko langile, baina hemen dago ez horregatik, baizik eta Zaldibiako ikastetxean guraso, bertako guraso dela, ika lantzeko tailer batzuk eta antolatu zituztelako gaztetxoenekin, 11-12 urteko inguruko gaztetxoenekin. Gero Miren Txulako daukagu, Ostibarrekoa, Nafarroa beherekoa, eta hemen, berak azalduko dugu beto, baina egiten dutena da, eskolara iristen diren ume guztiei, alokutiboan hitzekin. Eta ikari gara hemen aipatzen, baina xuka ere lantzen dute Ostibarren. Bere alboan Garbine Idoeta, Markina Xemeingo Aekako euskaltegikoa, eta euskaltegian ere ikasmateriala landu dute, eta ikastetxetan erabiltzen dute. Kasu honetan DBH-eko ikasleekin, 12-16 urteko ikasleekin. Urrengoa Josune Zabala, hizkuntzalaria, oskotasunean eta lan asko egindakoa, eta 2009an, oker ez banago, ikasmaterial bat osatu zuten itanoa lantzeko, eta alaxe egin zen hainbat urtez, Zumaian eta Tolosan, bertako ikastetxetan. Kasu honetan, batxillergoan, ero DBH eta batxillergoan ez dute. LH-ko zutik, amasei urtera arte. Eta hemen Nerea Zubia, goizean aipatu du Idoiak Oñatiko ikastetxeetan ere ikasmateriala sortu eta bertan erabiltzen dutela, eta Nerea Oñatiko Txantxiko ikastolako irakaslea da, eta ika erakutzi baino praktikatu egiten duzu, astero, 15 minutu, kasu honetan, 16 eta 18 urte bitarteko batxilergoko ikaslekin. Beraz, lau ikuspegi, pixka desberdin, eta Zaroi, nahi duzunean, aurrera. Kaixo, eguerdion, ordua baino, ordu laurden beranduxeago hasiko gara, ez dakit gero ordu baten puntuan bukatu behar dugun, pixka luzatu dezakegun. Nik uste baiet. Ikusiko dugu. Bost minutu emango izkizuet, baten batek luzapen txiki bat eskatu du, bueno, ikusiko dugu nola kudeatzen dugun hau. Josune, zurekin hasi nahi nuke, irekin hasi nahi niken. Ika egiten saiatuko naiz zuei, publikoan ez dut sekula egin, orduan behar badaztuko zait, Zumaia eta Azpeitiko ikastetxetarako materiala lantzen ibili intzeni, eta bueno, pixka bat kontatu igun, nondik hasi zen eta zertan den material hori. Bueno, ni gaur etorri naiz atzetik dagoen lantalde bat ordezkatuz, ez? Aipatu dut Zumaia eta Azpeitian egin zirela material hauek eta material hauek bereziki, bere frutua edo abiapuntua izan zuten Azpeitiko euskara teknikaridan Patxixa ezen bitartez, eta Zumaian hemen daukagun Xabier Azkue eta Josune Errartek lagunduta, ez? Bereziki abiapuntua beraien gandik etorri zen, beraiek herri horretako ikastetxekin daukaten harremanaren arira. Bertako ikastetxeetako irakasle asko edo batzuek behintzat, itanoaren erabileran inguruan bazuten gogoeta bat egina eta bazuten behar bat sortua, beraien artean, herri horretan gertatzen ari zen horren gainean. Eta toki horretatik, bazegon gogo bat, gaztetxoekin itanoaren gaia lantzeko, eta gaztetxoek ika gehiago erabiltzezaten eta hobeto erabiltzezaten alegintzeko. Zein zen orokorrean, bai Azpeitian eta bai Zumaian egiten zen gogo eta gogo eta zen gaztetxoek gure herrian ika erabiltzen dute. Txiki-txikitatik, itanoa presente dago kalean. Bereziki, toka entzuten da, eta mutilei entzute zaie, eta noka ez da horren beste entzuten. Entzuten dan hori, ez da horren zuzena. Gure zaharrek formula morfosintaktiko egokiagoak edo zuzenagoak erabiltzen dituzte. Eta erabilera arau sozialak aldatzen ari dira. Alegia, adinduak txikiari, txikiak txikien artean, erabilera arauak, zuka ika erabili hori aldatzen ari da. Eta behar horri erantzunez, ikusten zuten programa bat bideratu beharra zegoela batez ere gaztetxoi lotuta.
Gogoeta horretan, lehenengo abia puntua izan zen, ikastetxeari begira baino jartzea eskolaz kanpoko beste jardueretan. Bai? Ba, bertan dauden gaztetxokoa, edo kirol kluba, edo beso eskola, edo dana dalakoa. Baina programa, denentzat izango zen programa egiten nahi zenez, ikusten zen egitura aldetik ikastetxea zirela herri horretako aur guztiak batuko zituen gunea. Eta horregatik ekin zitzaion ikastetxean itanoa lantzeari. Guk zuzenean maila teknikoan bai, egin genuen ekarpena izan zen pedagogiaren ikuspegitik. Zer irakatsi genezake, nola irakatsi genezake itanoa, zein momentu izan daiteke horretarako. Eta, bueno, irakaslekin harremanetan egin genuna izan zen lehenengo LH bostetik DBH laura arteko kurrikulun aztertu, kurrikulun horrek zer esaten duen jakin, nola egokitu daiteken kurrikulun hori herri horretako behar horretara, bai, hori aztertu genuen. Proposatu genienik irakasleei kurrikulun horien arabera material didaktiko bat sortzea, maila bakoitzeko bi, bai, guztira 12 material sortu genitun, eta material bakoitza 5 ordukoa. Eta material horretan zer landu ere beraiekin adostu genuen. Eta gu iritsi ginen ondoriora izan zen, bueno, lehenengoa, landu nahi duguna da, itanoaren bidez euskara erabil dezaten. Bai? Itanoaren erabilera bultzatu nahi dugu hori. Hori bultzatzeko materiala sortzen alegindu ginen. Bai? Erabat praktikoa erabiltzera eraman gozuna. Bigarrena, jabetze ginen, itanoarekiko aurritziak bat zeuduela herrian, bai? Ba, itanoa ez da horren prestigiatua, edo toka ez dakizzer, edo best, bai? Eta horren aurritzi horiek puskatu nahi genitun, eta horretan hartzea pentsatzen, bai ikasleak, eta bai ikasleen inguru marian zeuden helduak ere. Zeiten genizkion ariketak ere etxera eraman berzituzten, edo kaleko beste batzuekin harremaneta. Bai? Orduan gogo eta piztu nahi izan genuen material horren bidez. Hirugarrena, formari erreparatu nahi genian, bai? Adizkia, bai? Eta nola erabiltzen da kasu horretan lehenetsi izan herriko hizkera izatea bultzatu eta irakatsiko zena, Zumaiako hizkera edo Azpeitiko hizkera. Eta laugarrena, arau sozialen gaineko ere gogoeta egitea, ez? Nori egiten zaio edo nori egiten diogu, egokia da, ez da egokia, horren inguruko lanketa egitea. Eta, bueno, ba, helburu horiek batzen zituen material didaktikoa sortu genuen, lehen esan dizudan bezala 12, maila bakoitzeko 2, eta sortu ala irakaslekin harremanetan, ba, junginan, pixkana-pixkana hobetzen. Ondorio bezala, irakasleak, parte hartu zuten irakasleak oso gustora, parte hartu zuten ikasleek ere oso gustora, gurasoek ere izan zuten programa honen berri eta gurasoen feedbacka ere positiboa izan zen. Beraz, emaitza orokorrean positiboa izan zen. Naiz eta jabetu ginen badaudela oztopo batzuk. Balen aipatu dian, goizean aipatu dian batzuk, irakasle guztiak ez dira herri hortakoak, irakasle guztiek ez dakite toka edo noka izketan, eta hor badago korapilo handi bat, ez? Guk irakatsiko badiegu, guk nor prestatuko gaitu. Bai? Hor badago korapilo bat. Eta baina orokorrean esango nuke herri hoietan erabat eskertu izan zela programa minutua zodet, denboraz, ez? Bai, kito, eskerrik asko. Bueno, Gipuzkoako Azpeiti Zumaia hortatik Nafarroa berera egingo dugu salto eta Mirentxu hiri eskatuko dinat kontatzeko zuek nola jokatzen duzuen hasierrek aipatu din aurrak eskolaratzen direnetik erakusten diezuela ika edo xuka edo hitz egiten diezuela hola, baina kontaigun Oztaibarreko ikastolako zuen esperientzia. Ni ere ekipat baten izenean heldu nuzu, beraz hemen gitzu hiru, eta iragan urteetako izan diren irakasle guztien lanaren izenean nuzu. Beraz egun ondeneri, Oztaibarre ikastolak eramaiten duen 80 urten esperientziaren berri emanen dauzigu.
Bez, sobera luzatu gabe, Ostibarre Baxenafarroan kokatzen duzu, Garazi, Amikuze eta Sibiruaren artian. Ibar Antzorzi erriez gain, gure ikasleak eldutsu ere bai Maja Irandiatik, beraz, amabi errietatik. Zute janen kalean, gure ingurian entzuten den forma duzu neutroa, beraz denek zautzen duguna, Lilia eman diet, baina entzuten dizu ere, Jesut, Luka, Deiat, Toka, Deinat, Noka, eta zu alokutiboan, Jesut. Beraz, kontekstu hortan, 1981an sortu duzu ikastola. Zazpi ikaslekin, eta orain 36 ikasle, hiru geletan banatuak, bost ikasmailadun gela bat, eta hiru ikasmailadun gela bat. Bizik importanta usua, dinen nahasketa, transmisiorako. Eta beraz, astapenetik, lehen egunetik ikastola sortu delaik, azpimarratu behar dizu, alokutiboaren lanketa diagidera helburu nagusi zat eta bakartzat. Nagusi bakartzat. Alokutiboaren erabidela. Orduan, hartu dizu neutroaren neutroaren erabileraren lantzeko, ikastolatik atera intzin bosgarren urtean, beren azken urtean, hor idatziz, lehen aldikotz, neutroan den euskarri batzuk ditixe. Salbu eskuen artean izan dituzten literaturako hori euskarri horiek aparte. Hori idatziz, ez ahoz, ez ahoz, ez da nehor neutroan mintzo ikastolan. Gero, ika tokanoka, beraz, guk erreten txu tokanoka, tipi-tipitik, lehen egunetik, toka, tanoka, aigitxu, eta ikusiko duzik gero taula batean, deia, bo urte baten buruko, deia hasten dituzu. Eta hor, espikatzen diezu ere, kode sozial bat badela, forma hortan, etxitela har, amatxiri noka, xarri, eta konprentuko, zerze pasatzen den. Eta suka tipi-tipitik berdin, baina hoi erabiltzen albaitugu gehiago, talde osoari adierazten dugu laik zerbait. Baina suka forma alokutiboa, baliatzen zu, beraz buruz buru, alokutiboa denez. Hor, egun unaditeko, estezkenean, bildutzu datu objektiboak, beraz ikastoran sartu diren ikaslen erabilera, ez hau zenbaititugu denak, beraz, badak iso nola mintzo ziren sartzen zirelaik. Ez duzu ikerketa zientifiko bat, ikasle gutxi egibaitugu eta porzentaiak, etxu egiaxan porzentaiak. Baina hartutxu urte desberdinak, erakusteko urte batetik besterat, begira, 2002an kasik erdaldunak zitsun sartu diren guztiak, 2002an kasik eskualdun dituzu, beraz, urte batetik besterat, diferentzia handiak direla, adierazina izan dizu. Eta ikusten duguna duzu, 2000 hamarkada aintzin, gaineko taulan, ikastola sartzen zitsun, aur eskaldun guzti, kasi guztiak, alokutiboan aizitsun. Eta 2000 hamarkadetik landa heldu diren ikasle euskaldunak, irurtetan, etxu alokutiborik. Beraz, etxu gehiago molde naturalian. Eta gero, oartzen gitzu ere, ikastolatik ateratzean, beraz bigarren taulan, dendenak euskaldun bilakatzen direla, hor eguneko zero duzu, ez duzu neore neutroan ari, baina denak euskaldun dituzu, baina denak alokuti botzen, esute gaiten den, baina ditizu. Azken bizutabeak ez inkieta porzentaia horiek dituzu. Aintzin azkenekoa ikasleak hor ditizu duela urte bat, lau urte dixe, eta azken zutabean, ikasleek dixe irurte, baixi hilabete bat ikastolan direla. Eta ikusten dugu laik, eguneko goia alokutiboan dela, han ikusten duzue, bigarren taulan, nola ekanen dut. Gaineko eguneko goi zuria joan duzu neutrorat, euskaldun du duzu. Eta neutroan mintzo zen bat, ase oso alokutiboan, hilabete batez. Beraz, miren minutu bat. Bref, alokutiboaren arnaz gune bat bilakatzea usu ikastola.
Hori nola iten dugu, ahoz beti eta idatziz erakaslek materiala guztia egokitzen dixie. Kontsignatik, tokanoka, testuak, duka, aurraren ikaslearen erantzuna, nahiz da ez den euskara klase bat, hor ikistoriak, klase bat, naturalki, eman dixi suka. Eta bildu dixu ere, orduko erakaslek 2000 urtean, 110 urriko aditz taulen, forma desberdinen taulak, suka, toka, noka, zaztua lokotiboan. Hiru baldintza ikusten ditizu lorpen bideoren izateko, da familia gogotsu izan behar direla, ekipa batua, ez baita ezpada denak tokikoak, eta gure kasuan, hiru erakasle gitzu, bi bizki egonkor, egon direnak, eta hirugarrena dinduzu Zumaiatik, Iruñatik, Irundik, Errazitik, Baigorritik. Eta horiek ere urte baten buruko alokotiboan ari dituzu, bidean dituzu. Eta ikasleak berxi implikatuak izan eta konsientziaz jokatu altxorra dutela mi puntan. Hortan lan bat egiten dizu. Beraz, gero, ez da ibiltzen, berba zapatuko du. Baba este bat, otai? Ez du import. Eta beraz, programa ofizialek zer diote, ezkuntza proiektua sehaskan, laro goita ama bostekoa duzu, eta erraiten dixi, errigarria, euskalkiek dute lehentasuna, nananana. Euskara batua ere erakatsi beharko da. Baina hori duzu mezu galdu bat, ne hor kestiak isu hori idatzia dela dokumentu hortan. Eta hor, sehaskan ari gitzu ezkuntza proiektu gaurkotua idazten. Eta gero ministeri, frantses ministeritzatik aipamenik. Beraz, sustengu izpirik ez, baina traba izpirik ez. Tako jogu, suka eta ikaritza denen esku dela eta gure esku. Eta orain proposatzen dauziet, aurren agurra entzutea. Errezen izen titxu eta lazbizi direnak, toka alanoka edo berdin txuka. Hei, lehenik izkuntasku indizu, da komprenitzen, gero karkailaka eguna pasatzen. Lehenik izkuntasku indizu, da komprenitzen, gero karkailaka eguna pasatzen. Lehenik izkuntasku indizu, da komprenitzen, gero karkailaka denak euskalduntzen. Garbine, Markina Xemeingo berri kontatuko digunik, okerrezpanagon DBH-en ari zaret, bai. Zuek edo materiala DBH-erako prestatu duzue. Bai, bueno, pizkatxo bat esan behar dut lotzatute edo txikituta nagoela, ikusita zertxo gauza egiten diren, ni izan da arnazguneko biztanle bat, eta suposatzen da arnazguneetan dagoela osasuntzuen itanoa edo ika edo guk estok eta baidok esaten duguna eston eta baidon eta ez ika edo itanoa. Bai. Bueno, ba aleginduko gara horkat, hemendik aurrera ba gogotzu pila kargatuta joaten Leharti bai aldera. Bai. Noiz hasi ginen, ba, orain dela urte batzuk eta urte batzuetako kontua da, euskara foroetan edo euskara batzordeetan edo Markina Xemein inguruko euskarari buruz ari ginela, ba, beti ateratzen zen estok eta baidoken kontu hori, ba, galtzen ari zela, gazteek ba, ez zutela berbarik egiten, ez eukatela ezagutzarik edo ez da zueneko egoera gurea, ez da inorabe.
Bai, orduan, beti zegoen hori, run-run hori beti zegoen, baita udaleko euskara batzordeetan ere, eta ba, bueno, horrekin batera ba, ikastetxeetako euskara irakasleen jakin mina edo lan egiteko gogo hori be hor zen, hori guztia batu zen, eta ba, bueno, zera, AEK-ako lau irakaslek eman genuen pausu hori, bueno, ba, ba, geuk egingo dugu zeozer batuko dugu, ba, ba martxan ipintzeko, edo ikastetxeetan, edo kalean, edo bai, baina zeozer oinarriren bat eduki, nondik hasi jakiteko, edo azalpenak eman alizateko jendeari, edo bai. Orduan, lau irakasleok hasi ginen, geure kabuz, bueno, ikastetxeko irakasleekin bat eginik, ba, herriari buruzko, bueno, itanoari buruzko zeuden dokumentuak begira, herritxiren materiala hartuta, eta hasi ginen unidade didaktiko bat egiten DBH-ko ikasleentzat. Bai, txikiagoentzat ez genuen ikusten, eta bueno, baia pentsatu genuen adin batetik aurrerako ikaslei zuzendua egongo da. Gazteek ia ez dute ezagutzen edo ez dute erabiltzen edo, bai? Eta horretatik abiatuta basi ginen Markina Semein inguruko estoketa baidok eston eta baidon hori jasotzen, bai? Forma horiek jasotzen. Asmoa lehen esan dudan bezala edo gure asmoa zen, ba, DBH-ko unitate didaktiko hori egitea, hori eginda gero jarraitzea herriari zabaltzen material hau eta ba, taldeak egitea mintzasai, bueno, bai, erabilera sustatzea nolabait, ezta? Bai, baina momentuz geratu gara horretan, unitate didaktiko horretan geratu gara, bai. Unitate didaktiko hori egiteko, bueno, bi liburuzka daude unitate didaktiko horretan, bata da irakasleentzako materiala, azalpenak, azalpen xumeak, aditz taulak eta ba bueno, noiz erabili, noiz ez, holako arauak daude, bai? Eta ikasleen liburuzkan berriz badaude ariketak eta QR bat, QR horren bidetik ba, adiztaulak dauzkaten eta ba, adiztaula horietara heltzeko modua duten. Vale? Vale, hori eginda gero martxan ipini zen ikastetxe bitan, arrakasta edo ondo funtzionatu zuen, balorazio oso ona eduki zuen irakasleen partetik. Hai? Lan hau egiteko esan behar dugu, ba, lehen egindako materialaz gain erabili izan, bueno, kontraste talde batzuk erabili izan genituen, zera, aditz horiek, ba bueno, ni erabiltzailea naiz, baina ba inguruan kontraste horretarako jendea aritzen direnak edo erabiltzaileak erabili genituen eta baita i.eus aplikazio bat sortu zuten bi mutil daude Markina Semeinen, momentu honetan ezin dut esan zein puntutan dauden, hori zeuek daukazuen aplikazioaren antzekoa da, eta horiekin ere egin genuen ba, kontraste bat. Vale? Horrez gain, zer gehiago egin dugu, ba, unitate didaktiko honen ondoren, aurtengo jaietan ba, egin dugu zera, lehiaketatxo bat, lau egunetan minutu bat Garbine, bai, minutu bat. Bai. Lau egunetako zera lehiaketa bat izan da. Ez jakin, bai? Mintza praktika taldekoekin batera eta 380 erantzun jaso ditugu. Bueno, guposi gaude. Ba, jendeak parte hartu du eta ba bueno, bai. Arazoak arazo, animatuta gaude, bai, takit, zer dan ikusten duguna, ba, hemen komentatu dena, irakasleak, ikastetxetako irakasleak, edo ez dira Markina Semeindarrak,
ez dute itanoa erabiltzen edo ez dakite itanoa, bai? Eta orduan ba hor dago koska esango dugu, baina bueno, Mirentxu komentatutakoarekin hori ere ez litzatek ez luke izan behar traba, ezta? Ez. Bueno. Hori hartuko dugu. Bieren konkor edo tokikoa edo jakitun ongi da. Eta bestearen zat, ikasleak bilakatzen baita transmisio. Ederra. Osondo, eskerrik asko, bena. Nerea, Txantxiku ikastolan ere ari zarete, itanoa lantzen, kontaigun, nondik hasi zineten edo zertan den zuen proiektua eta ze egoeratan zaudeten. Vale, ba, bueno, Txantxiku ikastolan, bueno, 2021 urtean hasi ginen, proiektu honekin. Egun baten Xabier udal teknikaria eta Idoia etorri zian eta bueno, ba, oran proposamena bota ebein, eta ba, proposamen egokixa, pentsauxakun, polita, eta gupe gure kezkakin, ontsen esan den arira ez, apurtxo bat, zeni oinetikoa naiz, baina ikas ez dut ontsen abil, aurakin batera, ikasleekin batera ikasten, eta beste irakaslia lekeitxiarra da, naiz eta arrasaten bizi. Orduan, ba, bueno, guretzat be, ba, erronka polita esan. Hasieran. Hasiera batean, etorri zianean, ba, onginan pentsaiten jo, ba, ze taldetan, ze mailatan, ze laningo dugu. Eta pentsauxakun, ba igual batxillergoa izan biazala momentu hartan. Zergatik, ba nolabait, ez dakit, kontzientzia bat be, ba, biharra zegoelako, ez? Eta gaur egun bajauko geke maila, baina momentu hartan batxilergoan erabaki geben eta holaxe jarraitzen dugu. Batxilergoan batxilergoko lehenengoko mailan hasten dira eta batxilergo bigarren mailan jarraitzen dugu. Zelan daku antolatuta. Ba, tenpora egiten dugu 15 bat minutu, mailen sarreran esan dauen moduan 15 minutu astero egiten dugu. Txertatu geben, apur bat seriotasun bat emutearen be, txertatu geben saioa, bueno, euskara hiru ordu izaten dituzte, astian, euskarako hiru ordu, eta aurakin adostuta, azalduta eta aurak erabakitzen daue, zein egunetan, talde bakoitzak erabakitzen dau, zein egunetan gure dauen lan. Eta horrela jadaku, ba, bueno, ba, talde batek erabakitzen dau, asteazkenetan egiten dugu. Hai, beste batek, astelenengo saioan. Eta horrek emuten dau baita nolabait seriotasun bat. Ze bestela da, ba, oin ingo, ez. Eta hola ja, aurra badakixai, asteazkenetan daku, lehenengo 15 minutuak gutxi gora bera, itanoa lantzeko tartia. Eta horrela esarri geben, eta horrela jarraitzen dugu. Aurakin adostuta eta aurak esan da, noiz. Orduan, aurapen nolabait parte sentitzen dira, ez? Eta hola jenazten gara. Saioetan, esan behar dugu, bueno, lehenengoko saioan beti egiten duguna da, azten direnean batxilergo lehenengoko mailan, hau da lehenengoko hartu eman hori aukiten dagoenean, egiten duguna da apurtxo bat hitz egin gaiari buruz, ez? Berbain, eta hauren esperientzia kontau. Ze harreman, ze hartu eman dakoi itanuarekin auki daue, ez daue auki, zelan hitz egiten dago auran artean, etxian zer, bueno, pitintxo bat, tartetxo hori eskaintzen dugu, ez? Aurak berbaiteko horren gaixaren inguruan. Bigarren saioan, egiten duguna da, baintzen ikusi ditugun bideo baunetiko jendia begartzen da, bertan, eta, bueno, baintzun egiten dugu, ez? Auran esperientziak eta entzuten ditugu, hor oso gustora ebiten dira, ze jente ezaguna da baurentzat, eta hor duan da momentu bat baita, ba, gustora ebiten. Baina, bueno, ba, hoxe, bide horrek ikusten ditugu, eta iristen dira normalian aurak, ez? Ondorixo batera, ba horrezan da guztia, eta lehenengoko saioan aurak itzegin ebein guztia, komentu ba, bat zetorrela, eta aurak ez dauei jaso, ez? Ola, etxetik eta ez dauei jaso lagun arteko zer horretan, baina
adin horretan undiokan ez dakoi, danoan hitz egiteko oitxukari. Erotxu hau hartzen dauen oitxura da. Orduan, bueno, ondorixo horretara iristen dira, eta ja, hirugarren saioan, azten gara, ba, idoiak eta oso txukun, bideratuta dakoin, ariketekin. Ariketa oso informalak dira, izan leke ba, ba, egun baten igual, ba, txistiak dakoi ez, binaka jartzen dira, eta bate dako txiste sortatxo bat, eta bestia beste bat, eta orduan irakurri eta alkarri kontau. Beste saio batean izan leke ba, saletasunak, ez? Ba, norberarin buruzko saletasunak azaldu, baina dana da hola, itzegi. Orduan oso modu informalian, aurape oso eroso, oso lasai egoten dira, eta bada, ez? Batxilergoan ja pixuzko maila bada, eta bada tarte bat aurrentzat... Nerea, minutu bat. Ba, bada tarte bat, ez, aurrentzat be, lasaitasunean aritzeko. Zaitasunak, ni galdetu notzain, apurtxo bat honan entorrela eta bi galdera inotzain. Bat, zaitasunak, ez, zaitasun topatzen dituzte. Eta, bueno, ba, batxilergo bigarren mailakoari ja urte bete ibili ditakoari galdetu notzain hori, eta batxilergo bigarren mailakoan esaten ebein, ba, aurrak animatzen ziala pila bat, baina askotan aditzetara izten zianean ba, trabatu. Orduan, aditzak aurrentzat basala oztopo bat, goizian ziar askotan entzundan toka, noka, hori, be, bada oztopo bat, ez? Toka oso edatua dau, baina nokarena, ba, ez? Eta orduan zaitasunak horrere, ba, badituztela. Eta batxilergo lehenengoko mailakoei inako galdera, izan zen, aukera hau izatiak zer suposatzen ebein, aurrentzat. Eta orduan, bueno, jaso egin ditut, batzuk, karri ditut, eta irakurringo duz, auran erantzunak diaz. Hiru bat lau irakurritxuko ditute, bakarrik. Oso aukera politia iruditzen zait, nire klasekideekin ika ikastea. Uste dut, motibatu eta ondo egiten dugula, baina oso denbora gutxi iruditzen zait ika ikasteko. Neskentzako batez ere gauza berria delako. Niretzat, ikas hitz egiten ikastea berezia da. Kultura ezagutzeko eta aitajun amandriekin dauzkadan momentuak bereziago egiten jarraitzeko, hauekin gehiago konektatuz. Euskaldun izan eta sentitzeko aukera. Niretzat ika informalki, konfiantza barruan, perba egiteko tresna oso ona da. Eta emakumezkoen ika ikastea oso erabilgarria egiten ari da. Naiz eta 10-15 minutu oso labur egiten den. Apur bat zaila iruditzen zait, baina ikasten jarraitzea gustatuko litzaideke. Postasuna eta gogoa, niri oso aukera ona iruditzen zait izan ere betidanik izan dut hau ikasi eta praktikatzeko gogoa. Ondo iruditzen zait gelan hau lantzea ikasteko aukera politia delako. Galtzen ari diren ohiturak berreskuratzea. Eta aukera paregabea gure euskalkiarekin, euskalkiaren bereizgarri batzuk ikasteko. Eskerrik asko. Bueno, orain galdera pare bat edo egingo dizuet nik libre erantzuteko, bai? Galdera edo gogo eta pare bat, eta gero norbaitek zerbait galdetu nahi badu edo komentarioren bat egin nahi badu ere, aukera izango da. Bat da, hemen aipatu da aurreko mai inguruan ere bai, orain zuek ere batematek aipatu duzue arnasgunen kontua, eta bada lehen kafe garaian ere aipatu dugun kontu bat, gure inguruan behintzat, arnasguneetan dauden herri asko txikiak dira, eta orduan bigarren hezkuntzara arnasgunetik kanpoxeago dauden ikastetxeetara joan behar dute ikasle horiek. Aipatu duzu batxilergoan lantzen ari zaretela zuek Oñatin adibidez, baina salto horretan zer egin dezakegu adin koskorxeagoa duten aurroiekin eta arnasgunetik kanpora doazen aurroiekin beste ikastetxe batzuetara. Oztibarren ere adibidez, esan duzue aur txikiekin lantzen duzuela, baina ze gertatzen da gero aurroiekin hortik kanpora doazenean, bai? Bueno, edo nork erantzuteko, eh? Nik aipatu dute arnasguneena, argi dago salto hori arrakala handia dela
ez bakarrik estoketa bai dok edo itanuantzat, euskeriantzat orokorrien, bai? Nik uste dut alduntze handi bat, lan handi bat dauela itzeko euskerian inguruen, ikastetxietan batez be batxiler, DBH horretan, bai? Arnasgunetatik aldunduta urten behar dabela ikasliek. Eta lotza barik eta arrotasun guztixaz. Gure kasuan beraz hamar urtekin joiten dituzu Sehaskako kolegiorat, DBH. Han ez duzu lanketa formalik. Garai batez eskora erakasleak balorizatzen zixin hauzko aurkezpenetan edo zuka aritzia edo tokanuka edo zu edo sibutajez. Baina hua joan denetik eta hoi zuzun bakarrik ahoz. Gu hartu gitzu, lehen maila ideki zenetik ikastolat, euskarrietan ezpazen ez zuela funtzionatzen. Euskarri guzietan balimada funtzionatzen zi hauzko praktik. Beraz gero erantzuteko basamortuan gertatzen dituzu. Bai, nik hasieran aipatu den horretatik erantsi nahiko nuke ados nago arnasguneak, arnasgunek ezaugarri batzu dituzte eta arnasgunetako ikasleak bigarren maila iristen dianean ziurrenez euskalki batekin, bere herriko euskalkiarekin eta honenean itanoa barneratuta eta erabiltzeko ohitura batekin joango da beste ziurrenez erdaldunagoa dan testu inguru batera, ez? Eskualde buru batera edo normalean. Eta toki horretan behintzat guk egiten dugun gogoetatik iruditzaigu ariketa badagola arnasunean egin beharra, beraz ikasleak, irakasleak eta herria bera alduntzea, ez? Baina baita ere joango dan eskualde buru hori, herri hori edo ikastetxe horri ere badagokiola ariketa egitea barnera, bere barnera datozen ikasle edo herritarroiek nola besarkatzen ditun edo zen neurritan ez babesten ditun badatozenak ere, ez? Eta zen neurritan orain bueno, gero eta gehiago esaten dugu kulturarteko hezkuntza, ez, sustatzea dagokigula, baita euskaldunen arteko kulturarteko hezkuntza hori nola kudeatzen dugun, ez? Euskalki ezberdinetako ikasleak ikastetxe berrira datozenean ohitura ezberdinak ere baituztenean, askotan baserri mundukoa dialako edo ba besteek ez bezala autobusa erabili behar dutelako ikastetxera joateko edo beste ordutegi batzu dituztelako, ez? Hori guztia zen neurritan hartzen den kontuan. Eta noski, itanoa bere baitan, ez? Edo berak duen itanoa eta hori baloratu edo besteek ere baliatu ikasle horren jakintza eta erabilera ohiturak, ba aberasteko eskualde buru horretako testu ingurua ere. Eta bueno, beste gai bat hemen atera dena eta da irakasleak zenbateraino dauden prestatuta ikalantzeko sai hoiek gidatzeko, ezta? Hain zuzen aipatute guk zaldibian egin genuela hori eta guraso bezala joan ginen eskolara hori lantzera irakasleak eskatuta, baina beratzelako gai sentitzen. Borondate kontu bat dirudi, ez? Zuen esperientziak entzunda, irakasleen borondate kontu bat ere badago hemen, eta hori nola bultza daiteke edo nola behartu daiteke kakotxartean ikastetxeetan irakasleak trebatu daitezen lehendabizi eta gero bultza ditzaten ikasleak itanoa lantzera. Nola ikusten duzu hori, kanpotik nola eragin dezakegu horretan? Gure ustez, erakasleak konbentzituak izaitia lehen urratsa. Gero batzuk dintzizki hautsu, jakin gabe sukat, nokat, tokat. Eta horretzen osu Zumaiakoa, nahiara, nioka hasi zuzun eta denek ulertzen ginezin, eta hola iragantzizin urtea. Baz motivazioa. Gero, memento batean, ohartzu gitzuguk noka etzela inbesten zuten. Orduan guk erakaslek bultzatzeko zer egin txintxapa bat, eni noka. Naiz da adinez, espikatu behar izan dizu familia bat zuer. Hemen, helburua duzu
noka erabilera sustatzea. Beraz, adostua dizu bi pertsonen artean, ikasle erakasle, eni noka. Eta frangotan, neskeak gero txapa berdina galdegin, egin ginixin arte saioan, eta mutikoek ere, eni toka. Eta azkenean ikastolan, bon bat txu mementuak nun denak txapadun giren, beste bat zuitan bat edo bi, mementuan zero, nola gerta. Beraz, hori, eta gero, azpimarratu nahi ginixin, guretako, gure ikuspegitik ez dela genero kontu bat. Hau da, ni neska baniz, nena mutiko hasten ditzen baniz, adosten dixit parian dutan personari alokutiboaren forma. Beraz, nahi badut enitoka aritzea, mutiko hasten ditzen bainiz, pi personen arteko autu bat duzu. Beraz ez da, hor, oztoporik, guri duriko, guri praktikan. Bueno. Vale, hori da mailarik gorena esango juna. Bai. Ze gure eskualdian kasun, paseten dana don, irakaslik eurek be, bai? I pertsona hori ez alokutibu, I pertsona hori kendu eitzen june tabletatik. Aditz tabletatik kendu eta horren ordez zu ipini. Euskara irakasliek. Bueno, beste gauza batzuk Mirentxuk ondo esaten daben modun, bueno, zenin esfortzo kontu dabe bai, ez? Eta baina hori eta nire ikasliei galdetzen dotze zue. Eta zuek zuek eskolan ikastolan edo eskola publikoan ez guk i ez dugu ikusi be eitzen. Hori arnazgune baten. Bai? Orduan nik uste dut barrure begiratu behar dugule guk, eta hausnarketa sakon bat egin, eta behintzet, nik uste dut, ondare bat, ondare dela. Itanue, estoketa baidok, eta zaindu behar dugun gauza bat, eta euskerian parte bat. Uste dut, kontua berba ez da euskaran, kontua da izatasunean. Zeren, konbentzitua ezaiteko alokutiboa beharrezkoa dutala biziteko, duzu kontsideratzen baitugu ez girela gizaki estandarrak. Girela berdinak, eta nik abotatzen baut zuka haritzea berarekin, berbat toka etxiri. Eta orduan hor badak gizatasuna, euskaratik urruna goden zerbait. Eta horren beharra baitugu neutroa ez gehitu ase, beraz beharra asen ditu dugu. Ez da adieiki gira eta gauza bikainainan dugu, da neutroak ez gehitu ase izatasun mailan. Eta beharrak bultzatu gehitu. Ados nago, duk esan da korreki. Nik uste dut oso garrantzitsua dela momentu honetan eta premiazkoa itanoari heldu nahi badiogu prestakuntzan inbertitzea. Eta prestakuntza lotua sensibilitateari, bauain esan dugun, ez? Aipatu dezun horri, edo zer dela eta itanoak entzen dugu gure tauletan, ez? Eta gero, baita ere, itanoaren ezagutza eta ohitura aldaketa horretan, uste dut prestakuntzan inbertsioak egin beharko gendukela. Gero, uste dut, hemengo gehienon artean euskara irakaslea dala guri burura etortzeguna, baina uste dut ez dala euskara irakaslearen egitekoa bakarrik, erronka honi heltzea. Eta nik aipatu nahiko nuke, proiektu honi lotuta ez, baina ahozkoaren irakaskuntzari lotuta ibili naizen neurrian, oso eredugarria iritu zitzaidan Azkoitia eta Azpeitiako institutuan, Urola institutuan, hizkuntza proiektuaren baitan, beraien artean adostu zuten, zein hizkuntza erabiliko zituzten, zein momentutan eta norekin, eta ikaslekin, eta euskararen baitan erregistroen erabilera adostu zuten. Irakasle klaustroan zeudenean euskaraz zein erregistroa erabiliko zuten, azalpenak emateko momentuan ikaslei
zein erregistrora erabiliko zuten, banaka zebiltzanean, gorputz hezkuntzako irakaslearen edo matematikako irakaslearen egitekoa berdina ote zen ala ez. Eta iruzet, eredugarria ez, niri behintzat iritsi zitzaidan dokumentua eta berarekin partekatu nun gogoeta eta oso konbentzituta zeuden bide horretatik egin behar zela lan. Eta uste dut, bide hori oraindik asko daukagula urratzeko eta sakontzeko. Bai, nik apurtxo bat, ontzen esan duzunaren arira, ez? Momentu batean aipatu duzu euskarako irakaslea daukagula beti buruan, ez? Horrelako egoeratan eta egisa da. Orduan, guk lanuarekin euskarako kartu geben horren ardura, gustoz, nik uste dut ilusinoz eta horrela jarraitzen dugu, baina adibidez, momentu honetan bagabitz oñatiera lantzen, bai? Oñatiera ta ubaia egiten dugu DBH bigarren mailakoekin. Eta oñatiera lantze horretan erabaki geben ez dela bakarrik euskarakoon ardura. Baizik eta irakasle ororen ardura dela. Eta orduan lanketa hori ez dago egiten euskarako orduan soilik momenturen batean be bai, baina matematikakoari tokatzen bazaio horrela egiten du edo gaztelaniakoari edo naturrekoari. Orduan oso uste dut importantea dela, ez? Danok kontzientzia hori aukiteko eta horren biharra sentitzeko, zabaltzia eta irakasle danok izatia euskalkiaxaren, euskalkia zabaltzen laguntzen dugun. Bueno, zabalduko dugu txanda jendeak norbaitek zerbait esan nahi baduzue, zerbait galdetu nahi baduzue. Bueno, oñatiarrak esan daben moduan, arazo hau behar bada Gipuzkoan ez da ikusten hainbeste, Gipuzkoera eta batua nahiko hurbil dagoelako, baina nik uste dut iparraldean da Bizkaian bai. Gabitze ika indartu behar dela erakutsi, bueno, problematika guztia azaldu da, baina ika da herri euskararen edo azpi euskalkiaren parte bat. Azken batean aditza da aldatzen dena. Baina esaldi batean aditza aparte edo adiz laguntzailea aparte beste berba asko dago. Eta hau lotuta doia ikarena azpi euskalkia edo euskalkiaren lanketarekin. Eta horretaz ez da gehiegi berba egiten. Da gainera badare kontrako indarrape, euskaltzain batzuk, esatari famatu batzuk, idazlen bat ere bai, eta kontra agertu da, zelabait azpi euskalkiak edo euskalkiak lantzearen aurka. Eta lehen esan dutena, aditza da parte bat, baina gero daude, leksikoa dago, dago joskera, dago fonetika, beste gauza asko, eta ni pentsatzen dut testu inguru orokor baten kokatu behar dagoela itanoa. Ez dakit norbaitek zerbait erantzun nahi diozuen. Historikoki, 1981an Ibarra ikastola sortu delaik, duduelarik adiz laguntzailearen lanketa lan ardatz nagusi, orduan erabaki da ere eskolkiaren lan ardatza ez hartzea. Ez euskalkien desagerpetanaren alde derako, zeren euskalkia erabiltzen dugu. Baina ikusten gintzin erronka erraldoia zela, bereziki ezpei gintuen, nien intzun garaian, baina historikoki ezpitzitzaien interesatzen astapenean, euskalkian aritzea, euskalkietan bai. Euskalkian behar ba, ertxapen bide baten arriskoa baita.
Eta euskalkien ezagutza asaletik bada edo, eta euskalkian aritzea sakonagota bai. Euskalkian ez, euskalkietan hobe. Nan gero, biztandena alokotiboan ari girelaik, ez dizu eganen, kompromisoa hartu dizit. Eta pixkat anakronismo bat, da engaiatu nosu. Egan aizit, alokotiboan aritzeak ere nahi ala ez eskualkian eramaiten zitu. Bueno, ez dakit hausnarketa bat egin nahi dut, ez dakit tokatzen da hemen egitea edo geroko saioan, bueno. Aurrera etorkizunari begirako hausnarketa bada, ez da? Azkenengo 40 urteetan berebiziko iraultza teknologiko ezagutu dugu, Batez ere ordenagailuak sartu dira gure bizitzatan, gure lanean eta diote, ba bueno, ondorengo urteetan ordenagailutan ez dugula idatziko, baizik eta hitz egingo diegula ordenagailuei eta beste tresna askori. Adimen artifiziala dator eta ba kotxean, hozkailuarekin, garbigailuarekin eta ez dagin zenbat tresnarekin euskeraz, bueno, hitz egingo dugula, ezta? Badakizu orain gaitu izeneko ekimen badago martxan. Ahotsak jasotzeko, euskerazko ahotsak jasotzeko, gero tresnak etorkizun batean, ba, bueno, euskera ulertu eta hitz egin dezaten. Ni makina bakarra baketa egin ditut, baina ez zaitokatu esaldirik ikaz. Eta normalena da, gailuei ikaz egitea. Orduan horre ere, hausnarketa bat egin beharko deu. Txakurri bezala, ez? Ene iritzi personalian, normala da, masinari, du neutron hitz egitea. Bihotzik ez baitu. Egunon, justu galdera bat nik Maritxuri, kodigo soziala ipatu duzu, ustut, hori zen, mugabat jartzea da, gisa batez, eta ezan duzu, amatxiri ezin zion, bape, pixkat kitzikatzen zaitut gisa batez ere, baina mugatzeak eta kodigo sozial bat biztan dena eksplikatu behar da, ez zila edo nori egiten al, nahiz eta bo. Nola festazten alduzu kodigo sozial hori otoi? Ezkenean bildu girelaik, pasatu dizu horren bat eta erdi hortaz. Espero genizin neork etzuela garapenik galde ginen. Orduan, gure esperientzia xumeti. Beharrezkoa ikusten dizu, aurrak jakin dezan, sokantea izaiten aldera amatxiren dako edo aitatxiren dako noka edo toka aritzea. Naiz da, zitizenik jaztuko, baina amikuzei pajaldean edo, ahunt normal duzu etxe batzuetan aita mer toka eta noka aritzea, eta aita mak aurrei toka noka aritzea. Ez hori bauzu. Ez etxule geik gure ikuspegitik. Naiz da, barneratzea dutan nik ere eta enelankide batek ere da, jende batzu egen izala hariko, anoka. Ez uka ezina, baina ez lege ere. Orduan, horren bat derdi buruan, idatzi dizu, bi personen arteko aheman adostu baten forma erabilezagun. Galdera pausatua izan da. Bai, hitz egin duzu arnazgunei buruz, eta, bueno, arnazgune, bueno, biztan da, arnazgune mota asko dagoela, eta itanoen esparrura ekarrita zesanik ez, ez horra gertu dira, pues, bueno, Zumaia eta Azpeitia, baina igual Markina Xemeine bai, eta oso, ez, ezaguarri desberdina dituztenak. Orduan, pentsatzen dut hemen foro honetan gehienok gaudela itanoa hezkuntza formalan txertatzean alde, ez modu batera edo bestera. Orduan, nire galdera da, noraino zabaldu behar da itanoaren irakaskuntza. Orduan igual Zumaian, Azpeitian, bai, Markinan segituko zenukete, noraino zabaldu behar da, esan dut, ja, arnazgunetatik aterata,
eran behar da zerbait esateatik Donostiako eskoletara ere bai, ez dakite, Barakaldo, ez dakite, noraino zabalduko zenukete, igual eremu soziolinguistikoen arabera, ez, modu batera edo bestera egin behar da hori, nola ikusten duzu hori? Arnazgune edo Itanoaen arnazgunetatik kanpo. Gure kasuan, behar bati erantzunez, sortutako materiala sortu genuen, eta herrian bertan zegoen beharrari erantzunez ereki genuen programa guztia. Nik uste dut, euskararen indarberritze prozesuari begira, nik behintzat Barakaldoko edozein aurri opanioke ika jakitea. Uste dut ez dala batzuentzat eta bestentzat ez. Euskaldun guztiontzat dala ika bakoitzak alduen toki horretatik, ez? Batzuk bere euskalkiarekin eta bere historiarekin, eta beste batzuk iztun berriak izango dian neurrian hoi da nire iritzia, baina hoi da pertsonala. Bai, ni neu be erabat ados nago, ez? Ikuste dut euskalduntze prozesu horretan, ez? Dauden arnazguneak ez diren herrialde herri horrietan ere, pasargatik, ez? Ez? Agian lehen esan dugun moduan, modu informal batian eta jolas kotxan artian, jolas testu inguru horretan, zergatik ez, ikasle edo aur bati eskolatan Barakaldon ere ika hitz egiteko aukera eman. Bai, ados nago. Uste dut gainera Donostian errezago izango litzatekeela txertatzea Itanoa Ondarroan baino. Naiz eta Ondarroa arnazgunea izan. Nik uste dut zabaltzeko ez daukala mugarik. Bai? Toki batzuetan errezago izango da, beste batzuetan baino, belarria edo ez dakit ohiturak zabalagoak izango dira beste batzuetan baino. Esto, nik uste dut, ados nago esandakoarekin, hizkuntzaren aberarena dela Itanoa ere, eta ez dela sakrifikatu behar. Donostiako egoera ez diat ezagutzen, baina gaur goizan enteratu nauk Barakaldo nari direla Itanoa ikasten, beraz lasai lo egin, Osea, gero ez galdetu kalitatea eta hori, baina egiten baute, ez? Ondo, ez da ziurtzak edo ez dakit nok esan zidan, aztean behin elkartzen direla Itanoa lantzeko, Barakaldon, Bueno, pues, salbaute gauz. Eta zorionak Mirentxut, eskerrik asko, adosteko hizkuntza metodologia politia da, adostea norekin nola hitz egitea, niretzat behintzat salbazio puntu bada, da hori horraino ailegatuta ez nengoen, ze bibazuek programa egin zenean Itanoari buruzkoa hori prestatzen zebilen koordinatzaileak galdera bota zidan telefonoz etxera eta no, ze pentsatzen duzu Itanoa berreskuratu beharra horrekin edo zera, oain generoen ikuspuntuaren nahasketa horrekin horraztea orain barriro ez tratamentu binario ez dakizat, nik egia esan tratamentu binarioa eta ez ditut ulertzen. Eta gogorik ere sasoi honetan iruditama osturte ditut eta dana alakoa gertatuko da mundu honetan. Baina esan nahi dut, Itanoa beharrezkoa da, esan nion, eta hizkuntza euskerak betik jakindik handik edo bestetik behar izanen aurrean aterabidea topatzen. Eta behirai, generoak hiru lau edo zazpi bazetuzak, peke, hemendik igual denbora gehiago beharko dira, baina topatuko ziagagu hitz egiteko modua. Beraz, zuk eman diazu, gaur, lo egiteko soluzioa. Adostu biren artean, aurretik ipini txapa aurrean eta bibazu. Ni
nina izemen aragi izemen talde baten gogoeta da. Guk hemen hitz egiten dugunean zera hezkuntza prozesuan sartzea zeta bereizten dugu eta beti entzun izan dugu hemen, ba umeekin ari diren irakaslei kosta itezailaik egite umei, erregistro formala dagoelako, bai, taldeari hitz egiteko, taldeari neutronen bertzaiolako eta kosta egiten delako. Eta gero, egia da batzuk ez dakitela baino dakitenek, gero ingo lukete banaka ikasle bakoitzarekin. Zuek ez dezue alde horretatik eman dezagun alde formala, ez ja multzoari hitz egitea edo baizik eta alde formala eta kolokiala bereizten praktikan? Guk badizu suka forma horri aterabidea ekartzen daukuna, eta nazionalizatzen alduguna. ez da gurea. Eta su, mintzatzen anu su, goizuntan, iten dutan bezala talde osoari, eta baita ere buruz buru. Orduan, aterabidea abagin izin, zu neutrorat pasagabe. Baina beharrezkoa usu. Funtsezko galdera bat baita. Zuka atea idekia da gure ikastuan, nahi bozietin, hilaite baten burian. Ea. Beste inork zer esan behar ezpadunik azken galdera bat egingo dizuet. Esaten da gaztetxotan adin tarte batez gaztelaniara edo frantsesera jotzeko ohitura dutela gaztetxoek, toki batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago. Behar bada umetatik toka, noka edo xuka ere aldunduta badaude eta hori hizkera kolokialarekin eta lagunartekoarekin lotzen denez horrek lagunduko luke euskarari lotuta eusten aurroiek edo gaztetxo horiek. Mitu hautsiko dut behala, DBH-era joetan delaik frantsesiat lehatzen zu. Aldiz, bosgarren urte bukaera arte, urtez urte behak eta hauzko erabileraren neurketa iten dizu zehaskan, kastola guztietan. Eta san aire ezagutu dukezie hainitz urtez ardura hori bazizin zehaskan, eta luz eta zabal hitz egin dizu hortaz, zeren ohartu gitzu. Zibarra ikastolan, ez da zientifikoa, baina da oita amak urten emaitza. Oldartze adinean direlaik, haiteko txit egin nahi erakaslek erraiten dautaten bezala. Neutroat zentzu. Guk erretbudiautza erretituik. Bena, sekretuan konten gitzu. Baina erraiten dizu. Lagun minak zizte neutroa nahiko. Baina biziki konten gitzu, beti eskoraz ari baitira. Ez dezaten bideoa ikus txekulan. Eta uartu gitzu beraz, gure ustez konzeptu horrek balio isi orokorki da, eta san aire teknikaria duzu, eta bere ustez ere, exigentzia maila gora delaik, oldartze adin bat edo zerbait bat delaik, oska batez apaltzen aldituzu beti euskaran egonez. Orduan, nene ustez, uhastian entzundut talaik toka egituk, eta hoi guaferau, eta untsa gaizki entzundutana nik duzu bere ganatu duela gazte horrek hitz egiteko manera bat, pixkat antikonformea edo. Na beti euskara zai duzu, beraz hemen entzuten duena zen neutrotik pasatu dituzu alokuti borat, montoka nausiki, bena. Gure kasuan neutrorat pasatzen diren bezala. Na beti eskuaraz. Beraz bai, galderari esperientziak erakutsi jaukusu baiet. Exigentzia ez dela oztopo bat, eskuaraz bizitzeko. Bueno, baina ork ez badu, abai, han beste bat. Thank you.
Bai, mil esker. Ebe, justu bururatu zait entzutean arnazgune eta neutro eta suka eta orduan zuka. Hemen ez dela bat ere siberotarrik ageri. Ba, sustut, ene ustez, siberotarrik ez baitute hika topaketaren beharrik. Ba, haientako hika topaketak egunero baitira, eiek berez baitute alokutiboa haien siberotarran, haien izkeran. Eta orduan ara, arnazgune bat aipatu behar balin bada, eta aldi baten dako gora aipatzen aldugu siberoa, eta alta siberora heldu ziren ordenagailuak eta historioa, baina ala, haiek zinez eusten diote alokutiboari, eta orduan oztibarren bezala, ba, suka egiten den bezala, haiek zuka egiten dute, talde bati ari bazai badira ere, eta hoja. Arrunta dos, aipatu izan dizu, gure informazioen arabera sohutan, oen beraz maulen, deko, osoki eskualkian aitutxu, eta azpimarratzeko duzu ikas materialaren zentroak argitaratzen duela, beti, zail berezi bat dena sibirutak ez. Guk ez dixu deuze suka, baina trabarik ere ez, egin dugu meza. Aldiz, eskualkean ari badira sohuitan, gure informazioen arabera, ez dituzu zu alokutiboan ari. Aldiz, alozen, baxabian, han haitutzu eskualkean, eta zu alokutiboan toka eta noka, beraz, ondoko gomita da gyn urtein, Alozi ikastola izan lehik iso. Bueno, ez dakit zuetako norbaitek beste zerbait gehitu nahi duen, ze beste lauztu dut bazkaltzeko garaia iritsi zaigula. Ba, hemen utziko dugu beraz, eskerrik asko, laburoi.